eskatzen dugu zer pasako zitzaion gure osabari burutik antzeguela tiroka ari zala eta aurrean zen izango zuen, pos auskalo, igual berean nahiak ere izan zitezken, ez, hil zuten, antzen. Eta lurperatu zuten Teruelen, bai, beste askokin batera, zeren orduan batalla hartan, batalla aurra izan omen zan, sarrazina bat. Eta orduan, antxe zegoela, pues claro, hemen bere ama, gure amona, bere mundak, bueno, orduan burua mugitu zun banalde guztietatik, kontakto guztiak eta religiosoekin harreman asko zituen eta bestekin da, totalke bere semearen gorpua nola nahi ere ekarri behar zuela Tolosako Kampo Santura. Hogeita hiru urte pasazitun lurperatuta Tolosako hilerrian, eta 1963an, okerrez banago, eraman zuten el Valle de los Caídos era. Eta ze intenziokin, pues bueno, historia gileek esaten dutenez, ba, ez zutela, ez ala betetzen monumento fascista handi hori, eta orduan ezan betetzen han hildakoekin, bere aldeko zeekin, republikanoak lanean ari zirenekin, eta bar, etala ere monumento monstru hori ezan betetzen. Eta orduan hasi zirela, tiraka, listak, eta ber, zeintzuk izan dira ez dakizer bakizer eta eta orduan herri askotatik eraman zituzten. Franco, hortik atera arte, oso zaila izango da hortik hemen zer ateatzea. Oso zaila, osea, imposible. Orduan, esaten gendu, bueno, pues eskaerak ingo ditugu eta ikusiko da. Egia da, eskaerak inditugula, erantzuna, esaten zuen, babai, bueno, pues eskubidea genuela ba errekuperatzeko, gorputza eskatzeko herrira, Tolosako herrira ekartzeko berriro, eta konforme, orduza bat da, esatea, arrazoia duzu, eta gero beste gauza bada egikaritzea, ez da. Nosotros ya sabíamos dónde los habían dejado y cómo los habían sacado después en el año 58. Y me contó su historia, pues sí, coincidía. Pues mira, nosotros los llevamos de la cárcel de aquí, los llevábamos a Estella, en el camión. Pero entre Estella y Lodosa, en el pueblo de Muñain, sí, o Averín, entre los dos pueblos por ahí, paró el camión, los hicieron bajarse y allí mismo los fusilaron. Pues bien, nosotros ya sabíamos todo eso, entonces, porque en el 79 fue cuando se hizo en Lodosa un funeral con 14 cajas de restos que se recogieron por los montes y cunetas de todos. Y faltaban los que nos habían comentado que se los habían llevado a Madrid. Que de momento nos extrañó mucho. ¿Por qué? ¿Qué pintan? Unos asesinados por Franco, que se los lleve después al Valle de los Caídos. Al mausoleo franquista, ¿no? Allí, que se los lleven allí contando que los habían asesinado ellos, pero que después se los habían llevado en el 58 sin consultar con la familia. Bueno, va a gurechat oso mingarria da. Gainera, kontu nireutik garda, ba, guk ziur gaude, gure osaba katolikoa zela. Eta guk ez gera, ez da. Izan ginean, baina, eliza utzi genuen, apostatak gera. Orduan, guretzat oso mingarria da, jakitea, basilika baten dagoela. Como si no existiera, erda egingo izut hau, La libertad de conciencia, y la libertad de religión, Orduan hau eskubide fundamentalan aurka dijoa eta lotxagarria da. Hori alde batetik, eta bueno, ba, gero, han Franco ondoan egotea ba baita ere. Franco handik ateratzea pozgarria da, betik, baina guretzat ez da nahikoa.
gu nahi duguna da gure osaba, gure herria ekartzea. Ez bakarri gure osaba. Han dauden errepublikar hainbeste jendea. Eraman zituzten bezela, ez? Osea, zenidukoi ez ere zan gabe, eta bueno, ura zer izan zan, ba, denbo, Franco kateratako dekreto bat, ez? Nahikoa izan zan, ez? Para hacer violación de sepulturas, hori delito bada. Eta orain eta orduan baita ere, eta y profanación de cadáveres, gure sanitartekin egin zutena. Orduan delito hoiek gaur Código Penalean daude, baina momentuko Código Penalean ere va a ser, Eta bueno, hori ere engainetik pasatu zuten, Baita ere lekuko bat eukik endun, patxi laguntza, izan zela ezinbestekoa. Zatik, bera aurra zela, bost urte terdizituela, entzun zitun tiroak bere etxe ondoan, eta ikusizun nola osaba hilda zeukaten, eta lurperatzen ikusizun. Ordun, gizon horrek asko lagundu digu, hoi fosa aurkitzen. Inean, gu urrutiko agea, eta guk ez zeu bizi izan denbora gogorraietan. Izan da, bere gurasoak eta senideak izango zian, pozik haundien hartuko zutenak. Gu bintzat, geure ikuspegitik, osabaren ezurrak hartu eta etxeratu ditugu. Franco, etzu la gerra goierrin egin. Goierrin gerra, goierritarrak egin zuten. Eta Franco bezalaxe haiek ere, gelditu dia zigorri gabe, espetxeli gabe, ordaindu gabe egin zutenagatik. Eta horrez gaine batzuk badaude, oraindik ere panteoietan eta gorderik.